bihotza zupetzen zuen dukikatua erabiltzen. Otoitzek izubera desan gaufen abalun horrek. Jesucristo bere mandamentuak irabazitzen.
Neun nauzu zure aurrean, jaunari otoizka ari izan itzaion emakumean. Aurra hauxe eskatzen nion. Jaunak li eman dit. Eta eskaitzela, jaunari eta eman dit eta eskaitzen niona. Horregatik jaunari usten diot aurra bizitza zorako. Jaunari eskainia izan dut. Orduan jaunak gutu zuten. Jaunak esan. Pozaren pozez, gainezka daukat nikoa, salbatzale dut jangoikoa. Pozaren pozez, gainezka daukat nikoa, salbatzale dut jangoikoa. El símbolo por este año de la novena es un jarrón con muchas semillas vacías
¿Y por qué esto? Porque me gustaría que esta novena fuera como unas pequeñas semillas que cada persona, cuando viene aquí a participar, a escuchar la palabra de Dios, que cada día pudiera llevarse algo, ¿no? Como unas pequeñas semillas. He visto que nuestro corazón puede ser que es como una huerta que cada persona puede elegir de ponerla en su corazón. Bueno, entonces, lo que vamos a ver cada día es que a través de la palabra de Dios vamos a buscar una frase, y esa frase es la semilla de ese día. Cada persona puede así meditar por todo el día o también compartirla con las otras personas. Y si alguien quiere, también al final de la misa puede venir aquí, poner sus manos, coger una semilla, una sola. Y así vais a ver que no sea al final, uno puede tener 9 semillas, así que os recuerda lo que hemos dicho, lo que hemos compartido en estos días. Y la semilla de hoy, de los que hemos escuchado en el Evangelio del evangelista Lucas, ¿no? Allí el sentido de todo este relato es que Dios siempre está a nuestro lado. Entonces, hoy vamos a meditar eso, ¿no? Dios siempre está cerca de mí. ¿No? Me lo puedes repetir también diciendo mi nombre, ¿no? Lucho, acuérdate, Dios siempre está cerca de ti. ¿No? Entonces, la semilla de hoy es esa. Dios siempre está cerca de cada uno de nosotros. Nos ponemos aquí. Eguneroko otoitza. Jangoikoaren eta gurea zeitugun atrebaia garbia. Gure aurritikoak goarrupeko zure iturri aurrean beren ez berarren aterpe eta abel gozoa egizuzten. Guk ere haien bideetan saiatuaz, zen alabak amaren garna bezala, zuberan katoz otoi eta arrenka. Iguzu lehenbizi dela zurren hau gure goruz animen onerako ezatea. Kanpoiko ana horrelatuaz, harengan bakarrik izan dezagula itxaropen zentoa gure bizitza guztien. Egizu horren, salvamenaren ondorenak gure ganatu ditzagula. Zeruko zoriona zurekin batera izan dezagula. Jesucristo gure zuraren bitartez. Amen. Serio, egiteza komotorizuzko baten itzazuari opareak ekuari eskaintzerakoa. Jauna zuekin, ora bihotza, eskerrak gure jaunari, egokila bai eta zuzen bidezko eta zabagarrena eta betigu
dali Iisusa da zareteroste, Espiritu Santuak egizkizun egin eta berginak handik jaioa. Berak zuen nahian betezeko eta zure zapteri santua erabatzeko, gurutzean bezoak zabaltu zituen eteriozez eraiztuz nagusi gertu zuen Kristoera. Horregatik egin eta santu guztikin, guk ere zure hauspekain zerrestu dugu, Dios batez kantaren. Sanctus, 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 Era berehala fangoan kari zarturik berriz ereskerak emanez, berrikas eman zien esanez. Artzazue edan guztiok honetatik, haun iredoren kari zera eta, itun berrik ebekiko eno dola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue haun ire oro ikarri. Sure,
gabe bizi gaitezen eta estudietan zendo. Betiko zenaren etxaropenean, Jesu Kristo gure zabazailea noiz etorriko den zarik gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostolei. Bakea usten dizuen ere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinesmenaren, ez gure pekatuei. Eta zure gorden bezaren oiuz bezaren bakea eman batasuna. Errege biz baizera, izanetan. Jauaren bakea beti zuekin. Eman zure bakea beti. Quando il cuore figlio sta, su pensare su, mondo povera tua, e l'unica una, quando il cuore figlio sta, su pensare su, mondo povera tua,
Maria, Cristo Egin ezagun otoiz. O Jesusen ama, pekatuain kutxuri gabeko bilginik arbia. Zu ama erukitsua izan zinan gitzonentzat, eta bain zerua honen bitartekorik indartxoen atzera. Guk eskarak ematen dizugu gure amodioz, gaizkilpe gomendi honetan agertu nahi izan zenuelako, eta sinismen osoan gaude, zure bitarte grazia eta miseria asko egingo digula. Batez ere gure kristau bizitza sendotzeko doaiak emango digula. Arga izazu Maria, zure babesean, zure semerik laiedenak izan nahi bai dugu. Senda izazu menez daudenak, lagundu Jesu itxasoko para sartoen artean, dabiltza marinei gaixoei, ez zaitez astoreriozako transestuan daudenekin, erruki zaitez purgatorioko anima gerenkatuekin, izure izazu zure begi erukitsua, zure obran federazioen hau egiten ari garan guzion gara. Gure egun laburrak igarotzean, betikotasun guzian zurekin bizi gaitezen. Zurekin bizi gaitezen. Amén. ¿Qué significa? Así queremos que sea. Sí, si no decimos amén, no queremos que sea así. Zurekin bizi gaitezen. Amén. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Beren gaza izatela gaingoeko guztituna, aitak eta semea, eta Espiritu Santua. Salve.
cerca de ti.